Gaurkoan Antzolara etorri gara. Zertara? Aurpegi horiek ez jarri, badakizu eta Debagoieneko herrien arteko trivial pikea egiten ari garela. Eta ni zuregana gerturatzen baldin banaiz, bixi-bixi ibili behar duzu oso baliagarria izango delako zure laguntza Antzolarentzako. Oraingoz rankinean Aretxabaleta, Arrasate, Eskoriatza eta Bergara ditugu. Baita Oñati ere, baina Antzola zein lekutan geldituko ote da? Herriko plaza. Kale Barren. Frontoi bidea. Nio. Antzolan originaltasuna bor-bor, Jesus, hemen Antzola kale bakarra zagoela, makina badaz. Urte askotarako, Antzolako nortasunaren ezati garrantzitsuena den larru langintza. Oso zaila, ez dakit bani lan hau badan, Bueno, animo! Bai, nortasuna duen herria eta fundamentuzkoa bada Antzola. Orain urte batzu gainera Bergaragatik independentzia lortzea ere lortu zuen, baina zein urtetan? Zer? Zuk badakizula? Eta zeri begira zaude? Bazatoz gurekin jolastera Debagoieneko herrien arteko triviala astera doa. Nondik? Hemendik, Antzolatik! Amar galdera daude hemen beste 10 galdera eta hemen beste 10 galdera. Herritar bati emango diogu eta zoriz hautatuko du berak kolore gustokoena daukana. Eta bertan egongo dira galdera errezak zailak Antzolarrek erantzun behar izango dituztenak. Jolasan hasteko aukeraketa egin behar dugu, baina zer behar dut mikrofono eskuan nire laguntzaileari eta mikrofono eskuan hartuta bagoaz gaurko galderak zeintzuk izango diren ezagutzera. Torri! Listo, egin dugu topo gure gaurkoan galderak herritarrek erantzun beharko dituztenak zeintzuk izango diren hautatuko dutenak zu ezaretelako hautatzaile honenak hemen Antzolan, ezta? Oso ondo, 3 kolore ezberdinetako eskutitza ditugu beti bezala eta bakoitzean 10 galdera dauzkagu. Batzuk erresagoak dira, beste batzuk zailagoak dira eta zuek izango duzue ohorea Antzolarrek gure herrien arteko trivial pikean zuzen erantzun beharko dituzten galdera horiek zeintzuk izango diren erabakitzeko. Urduri zaudete? Pixka bat. Orduan, zuek erabakiko duzue, badaukazue hor garrantzia herrien arteko trivialean Antzola goian ero behian geldituko den postuan. Antzola goiko postuan geldituko da? Bai. Bueno, orduan, ondo erabaki beharko duzue, zein eskutetako galderak erantzun beharko dituzte Antzolarrek. Kolore bat, esan? Alakatua mina jandizu. Morea. Morea. Zuk zein esango zenuke? Morea. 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 Jazta. Morea hautatu dugu, hemen barruan dauden galderak erantzun beharko dituzte Antzolarrek. Bagoaz, herritarren bila, eta ia 10-tik 10 asmatzen duten. Guazen? Agur? Zelako detalia hemen Antzolarrek ogia eta guzti utzi digute hemen bokadutxo bat egiteko, Jo, ez dut bai jakin. Gaurkoan lagundu ingo zaituztet, bai horixe. Hemen herrixen arteko triviela itzen gaz Debagoienean eta Antzolan galdetuko herritxar bakoitzai 10 galdera bakoitzai bana itzen gabitz. Eta asmatuz gero punto bat irabaziko zue zeuen herrixan alde. Ni galdetuko zut, Antzolan badakitzun aratuztietan zein 3 pertsonai protagonista egoten dien. Debagoienean da herri bakarra egoten diena. Bai, Artza, Tximinua... Artza, Tximinua eta bat falta jatzu. Zein izango da? Ui, txakurrak bolbaki. Zein da, hori bestia... Ba falta jatzu? Ni karnal gutxi botaitxu Antzolan. Hor laguntza eskatu zeko parian begira da zen nahi, Hostias. Artza Tximinua, ba falta da.
txakurra ez da hori, seguro. Txakurra ez. Ba, ez dakiz esan. Hartzak eta tximinuak Ardixani, ez. forman ibiltzeko lagun babie daue. Formal ibiltzeko. Ez mea, izen bida animalixea. Ez dauko zetan. Ez da. Borri, irurak izango dira. Hartza tximinua eta? Domadoria, edo, bueno, hori... Latiguak inguten dena, ez da? Latiguak inguten dena? Bueno, apuntauta ikusiko asmatu. Vale, eskerrik asko. Vale, zue. Duarte, agur. Barkatu, galdeatxo bat erantzungo? Samurra da. Bat bakarrik galdetuko zut. Bat bakarrik. Beti harrapatzen ez da, Honen azarelako. Honen azarelako harrapatzen zua. Gaurkoan gainera Antzuolan alde jokatuko zu. Herrixen arteko trivial bat itxen gabiz, herri bakotxian 10 galdera itxen gabiz, eta ranking bat osatzen, 10etatik zenbat eta gehiago asmatzen dauen, bertako herritxarrak, bertan bizi dienak, orduan da punto gehiago dauke. Orduan, zeuri galdetuko dut, bat samurra, Zein urtetan independizatu zan Antzuola Bergaratik. Harrapa oztazu. Baina entzun, komodina itxiko dut itxen. Hor mobila daukotzu, itxiko dutzu, nahi baldin moduzu Wikipedian begiratzen. Asmatzen baldin moduzu, Antzuolak punto bat irabaziko dago. Gaina. Antzuolagatik, norbere herrixagatik, dana bumbi da. Antzuola zein urtetan independizatu zen Bergaratik. Komodina hementxe, Oin urte pilotxo bat, hori nila hori bai. Bergarakin ondo arregleta zaie? Bai. Senarra Bergaku daukat. Bergaku daukutzu? Ese moldatzeko bogu. Hemen, jaixetan esaten daue, Bergarako musika bandia torri berrien, Bergarako txarangia tortun dela. Bueno, danetik izaten da. Zein urtetan independizatu zen Antzuola Bergaratik? Ai, ama. Samurra da, Wikipedian jartzen dago. Gortxe begiratu du. Bale. A ber? 1600 eta behatzi xan. Oso ondo, apuntatu du erantzuna. Ikusiku, asmatu duzun edo ostuzun asmatu Antzuolan alde punto bat. Espero. Espero behintzat, ez da? behintzat. Bezbozu asmatu bestela gero kalera urten Antzuola errek. Bronkia, bat botako, seguro. Igual asmatu duzu eta igual bronkaik ez, igual txalo zaparraria. Espero. Eskerrik asko. Agur! Urdentzakisa hitzak zer esan gure dagoen? Urdentzakisa, zer izango da? Urdentzakisa? Bai. Asmatuz gero Antzuolan alde punto bat irabaziko zuen. Ze urdia txarrixekin lotzen da, baina ez dakipa. Zer izango da urdentzakisa? Pista bat emungo zut. Gaur humore honeko nauta. Ondo zabitz esan duzun erantzunakin. Baina zer da urdentzakisa? Txarrikisa izango da. Baina zer? Zein atal? Ez dakipa. Solomua, urdaixa... Baten aldeko apustuen bihar duzu. Urdaixa. Oso ondo, apunto du, ia asmatu duzun da Antzuolarrendako puntua. 10 galdera ingu, herrixen zier zuri bat intzu hau, Lasai, gehiago ustutu dingota. 10etik zenbat azertauko daue Antzuolarrek? Zenbatek? Zenbat azertauko zue? Bik. 10etik 2 galdera bakarrik? 2 galdera esaten duzu. Gehiago asmatuko zue. A ber, 8. 8, Bergararrak baino gehiago, ezta? Seguro, bueno, Bergarako segun zeitzu. Pasadan aztien entzun gauen Bergarakoak erantzunak eta eskasa marri biltzen. Ez que Bergarako segun zeitzu. Segun ze gente, asko dakixenak. Antzuola me segun ze gente. Antzuolan asko dakitzu zuik, Bueno, asko segun. Igual zeupe azerto dozuta. Bate jakin. Eskerrik asko. Euskalo. Agur! Agur! Zuk badakitzu Antzuolako Mairuaren alardeko kapitaina nor dan gaur egun? Ez, egia esan ez. Ez dakizu nor dan? Ez, Iparragirre etortzen zait burura, baina ez dakit bera den edo ez. Hori urte askoan izan da, baina gaur egun beste bada. Ez dakit. Pista bat emango dizut. Ez dakit, Antzuolarentzako puntu irabaziko duzulako, Neska da. Bai, ez dakit daileke. Eta bere izena letrarekin hasten da. Ez dakit. Benetan ez Bota dakitera. erekin neska baten izena, aber asmatzen duzun. Ez dakit. Elene, baina ez. Elene, apuntatu dugu. Ia Antzuolaren alde puntu irabazi duzen edo. Ikusiko dugu. Bale, eskerrik asko zuei. Udaltzainak bai fin herriaren alde hemen lanean. Hori da hori grina daukatena herriari laguntzeko, Orain galdera asmatu duen edo ez bate daki. Elene izango ote da Antzuolako Mairuaren alardeko kapitaina. Aber, hau, badakitzun ze erainkin dan. Zein izango da? Ez dakitzu? Ez. Pista bat. Gertu zaz, Hartu nahi baldin bozu papela ikusteko ondo. Zein izango zeuke dala? Torresoroan? Ez dakit, izeleike? Igual da, Torresoroan.
Hori erantzuten duzu, asmatu baldin baduzu, Antzuolarren alde punto bat irabazi duzu, eh? Ikusiko dugu asmatu duzun edo ez, orduan zure erantzuna da, esan berriz? Torresora? Oso ondo, ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko? Bai, zorengatik. Ikusi duzue azkenean Antzuolarrek galdera bat behintzat asmatu bal izateko, errestasun guztiak eman behar izan dizkigula, lekura eta bertaraino ekarri ditugu, eta orduan ere zalantzak. Barkatu egunon, galderatxo bat egingo zut. Samur-samurra, bat bakarrik. Eta emungo zut lau aukera eta zuk hautatuko duzu lau horretatik zuretako zein dan zuzena. Horixe bakarrik, bale? Baita torri diezuela nire. Baina hau, baina ere kontu zaila badauke guri, samurra bada. Tita egingo dut, bale? Bueno, hemen Antzuolan alde. Guk lehiaketa bat ditzen du eta 10 galdera itxetzau, eta zeuringo zugu 10 horreitako bat. Asmatuz gero Antzuolan alde puntua irabaziko duzu. Lau aukera emango dutzut erantzuteko, hauxe da galderia. Zein ez da Antzuolar ospetsua, zure ustez, Eta emango dut lau izen, da zuk esan beharko doztazu, lau horreitako zure ustez zein ez da ospetsua, eta izenak dira. Kasiano Ibarguren, Aitor Mendizabal, Juan Ezenarro Mendia edo Felix Arantzabal. Felix Arantzabal? Felix Arantzabal esango zauke ez dala. Zergatik? Ez dakit ez dut ezagutzen. Eta aukera eman ezkero aldatuko zauke zure erantzuna edo ez? Ez que bestia hirugarrena zein esan duzu? Hirugarrena da Juan Ezenarro Mendia. Nera geratuko naiz con Felix. Felix Arantzabal esango zenuke ez dela. Bai, ospetsua. Jakin asmatu baduzu, Antzuolarren alde, puntu bat asmatu duzula. Antzuolarrek asko jakingo dute beraien herriaren inguruan? Ez dakit. Bai, agian, ez da? Bai, igual. Oso ondo, eskerrik asko! Zuei. Agur! Eta orain, bixi galdera. Landarritz mendixak zenba metro dauko? 829, 910, 710, ero 800, zure ustez? 718. Oso ondo, ikusiko dugu, asmatu duzun edo ez, eskerrik asko, agur! Asmatu bete du, bixi bili gara. Ez que zenba jente Antzuolan guazen aberreltzena zen, ez da inobez! Samurra, bat bakarrik galdetuko zut, Aber badakitzun zein dan Elgetako alkatea. Hemen, Antzuolan alde, Samurra bakarrik galderia, Peratxo bat. Samurra, bat bakarrik izango zut. Aber, bat bakarrik, emungo zu galdetuko zut. Bai, bat bakarrik, Antzuolan bakarrik da, Da, eskerrik asko, agur. Niri baino esesko gehiago ez diote inori eman bizitza honetan. Barkatu, galderatxo bat egingo zut, bale? Samurra, Hemen Antzuolan alde, aber, punto bat irabazten duzun, Badakitzu Antzuolako ohiko jai nagusiak zela bukatzen dien? Zela bukatzen dien? Bai. Ontza kanpantorretik. Hemen erdiko kanpantorrea jasota. Gauzen lekuan zerbait pasatzen da. Herri txarpiloa batzen diez, apixekin eta laguntza txiki bat emundu dut, Ez dakit. Kantuan, dantzan, zela bukatzen da. Nik esaten baldin badutzut, larrain? Larrain dantza egiten da, baina nik uste dut jaiak horrez dirala bukatzen. Hori bukaeran egiten da, baina... Azkenengo ekitaldia izaten da behintzat? Bai, ez dakit. Bueno, ikusiko dugu. Asmatu duzu bai, gero, asmatuz gero Antzuolan alde punto bat irabazi duzu. Bale, ba. Bakarrik galdetuko dutut, aber badakitzun Elgetako alkatea nor dan. Ez dakizu, hola izen bat bota eta Antzuolan alde punto bat irabaziko duzu, trivialian. Neskaro mutila, ni pista bat emango dutut. Mutila da. Bota izen bat, aber asmatzen duzun. Eta bere izena, bigarren laguntza, Antzuolarra gero ez ezan ez dizu dela lagundu, Irekin hasten da. Zer esango zenuke? Iñaki. Abizen bat, bota? Burua tortu zeizun lehenengoa. Iñaki Irizar, apuntatu dugu, ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Antzuolak irabaziko du, Debagoieneko herrien arteko triviala, bai? 10-tik 10 asmatuko dituzue? Seguro bai. Hor Antzuola, ikusiko dugu, agur! Galdetuko zuet bat bakarrik. Aber badakitzuen Antzuolakin zein Nafarroako herrik daukon harreman estua. Betxekiet. Hemen askotan etortzen dio, ingutxi hemen egon di Antzuolan barrez, Aierrakoa, baina... Aierra, baina Naparroa... Hori da zuretako erantzun zuzena? Beste galdekuek, Bai, hori izango da erantzun zuzena? Bai, nik ez dakit. Aierra esan dozu, hori markauko ikusiko Antzuolan alde puntua irabazi dozun edo ez. Eskerrik asko, hori izango dala? Aierra da, baina hori beste galdekuek horrek, Frantza. Euskal Frantziak. Bale. Ikusiko ba, azertu dozun, eskerrik asko.
Antzuolarrek ere jarri diote zoriz hautatu izan dituzten 10 galderetako bakoitzari erantzuna asmatu duten edo ez, berehala ikusiko dugu, zuek ere galdera bakoitzari jarri diozue zuen erantzuna, ezta? Ez dakit, zuek izan zareten, pantailaz bezalde zaudetenak, bixiago ibili zaretenak, Antzuolarrak beraiek baino, aurreratzen dizuet, kaskar xamar ibili direla. Hona hemen gaurko saio honetan erantzun behar izan ditugun 10 galderen erantzun zuzenak. Arkitekturan Antzuolan ere top, gure rankinean bate jakin. Bai, ikusi foto bat eta biogarri. Zeine? Hasi grabetan da? Eta gaurkoan Antzuolan zerrobeto xinkonan sartzea baino gure lehiaketarako produktu bila. Zer emango ote digu alaitzek berehala ikusiko dugu eta herritarrek bai zuek hortxe bestaldean zaudetenok asmatu beharko duzue zenbat pixatzen duen. Ibai, mikrofonoa behar dut. Oso ondo, orain bai, goazen barbura. Kaixo alaitz, zer moduz? Ondo? Hementxe gabiltzagu, bixi, Antzuolan barrena, herritarrak 10 galderetatik zuzen zenbat uste duzu asmatuko dituztela. Bueno, Antzuolan igual, asko, hemen abilaga, bai. Bueno, oraintxe ikusi ditugu, erantzun zuzenak ere hortxe bai lehian, eta orain aipatu dugu, lehiaketa egiteko ordua da, badakizu herri bakoitzean, produktu bat egiten dugula, herritarrei eman eta beraiek pixua asmatu behar dute, edo behintzat gerturatu. Ona etorri gara, xinkonak badauk Antzuolan historia, bertatik pasatu dira herritar eta gaztetxo guztiak, eta gainera okerrez baldin banago, ibilbide luzea egin eta gero aurki itxi ere egingo ditu atea. Bai, aldaketa datoz. Ingo da itxi, baina berri zabalduko da beste modu batera. Bai. Eta zein gogorazpen daukazuzuk xinkonatik hemen Antzuolan orain arte bizitako horietan? Hemen bizi zen dugu momentu asko, politxa, gogorra, baina danekin, ikasi guztu dano pila bat, bai. Izen da, kriston ambiente politxe eukida benten da bat. Denetari daukazue, ikusten dugu txokolateak, goxokiak behintzat, bizitzak ekarten digun garrastasun horiek kentzeko eta goxo-goxo jartzeko moduko produktuak, bai. Irribarre bat agoan, horixe dagu, gure saioan daukaguna. Eta zeiru ditzen alaitz ikusten ditut hemen, pakete pare bat prestatzen. Hau izango litzake guretzako mundiala, bi herritarrek ia pixua asmatzen duten. Bale, venga, 2 minuten boten bostazu, zeitxuan preparokotzu. Bale, perfecto, hortxe. Torriko gara 2 minutu barru. Bale, oso ondo, venga. Alaitz, ikusi dugu hemen dauzkazula bi paketeak, goxoki paketeak prest, eta gu irriketan gaude Antzuolarrak lehian jartzeko. Zenbat pixatzen duen asmatuko ote dute zuzen herritarrek? Seguro baiet, nik ustot, geixen da baiet. Geixen da baiet, pasatu gabe, baina asmatu behar dute, Claro, eske hori da, gerturatu. Claro, zuk asmatuko zenuke? Ez. Keba. Agian bai, beti dago proba egitea eta jolastea besterik ez dago gurekin, beraz, bagoaz gu, hortxe izango ditugu herritarrak zain, eta agian zure bila joango gara eta. Listo, alaiz, eskerrik asko, nire ion, xinkonaren amaiera honetan, eta torra ditezela gauza on pila bat. Hori da, eskerrik asko. Non dago nire asistentea, hortxe. Hartu, denekin ezin dut eta, nik goxoki hauek ongi eraman behar ditut. Guazen!
Bagoaz lehiaketen bila Antzolako udalari esker 50 euro ditugu gaurko lehiaketan herritar bati emateko eta besteari gurekin lehian aritzen denari txinkonaren eskutik ikusi zenbat kolori hemen eta ze usai ederra dagoen, zuk ez duzu zaituko, baina txokolatea, goxokia, gusanituak. Denetik dauzkagu gurekin lehian aritzen denak, pixura gehien gerturatzen denak, Antzolako udalaren aldetik 50 euro eskuratuko ditu. Eta, ona etorri, bestea, ez da eskutsi joango, goxoki paketeak irabaziko ditu. Guazen lehiaketen bila. Bueno, berarte. Listo, eta hemen ditugu gurekin gaurkoan lehiaketan parte hartuko dituzten bi herritarrak. Prest zaudete? Bai. Ondo. Nor izango da biotatik gure goxoki pakete hauen pixua asmatuko duena? Zuk asmatuko duzu? Bai, espero baietz. Ala zuk asmatuko duzu pixu esaktua? Ez dakit, kontrikatu Ikusi egin behar, ez da? Bueno, goxoki pakete bat, eta beste, bigarren goxoki pakete bat daukagu, biak Xinkona dendatik, Alaitzen eskutik ditugunak gure lehiaketarako produktu bezala. Hementxe, gure bizitzako garrastasunari goxo pizkat jarriko diogu. Zeuri emango dizkizut lehenengo bi goxoki poltsak, eta esan behar didazu zure ustez, bi goxoki poltsa horiek biek batera, zenbat pisatzen duten? Nahi baduzu eskatu aholkua hemen dauzkazun laguntzaileei, Zenbat pisatzen da honek? Bai. Zenbat uste duzu pisatuko duela? Bastante gutxi pisatzen da. Gutxi? Bastante gutxi pisatzen da. Asko edo gutxi? Bebai gutxi. Eta zenbat gramo pisatuko ditu? Zenbat esango? 175. 175 gramo esan dituzu. Zeuri utziko dizkizu orain biak. Bikote, zenbat uste duzu pisatzen dutela hauek? 205. 205. Bueno, bikote, esango dizuet nik orain gauza bat. Biotako bat oso gertu dabil. Nik emango banizu aukera esan duzuena aldatzeko, aldatuko zenukete edo ez? Ez. Ez. Zuk esan duzu egun da? 75. Oso ondo. Eta zuk? Nik ez dut aldauko eta 205. 205. Bueno, orain iritsi da ordua biotako nor gerturatu den pasatu gabe ikusteko. Jarriko dugu lehenengo goxoki paketea. Jarriko dugu bigarren goxoki paketea. Zenbat pisatzen duten? 210. A ber. Bai, 210. Ez dut ikusten 210-en buelta horretan. Orduan, zorionak zeuk irabazi duzu, 205 duzu, ez ara pasatu, beraz, zeuri emango dizugu, hemen badakizue, gurekin lehian jokatzen duenak, beti, bai batak eta bai besteak, saria irabazten duela, beraz, hemen zuri emango dizkizugu, Antzolako udalaren aldetik 50 euro bertako Antzolako komertzioetan gastatzeko erabili ahal izango duzuna. Beraz, zorionak, hortzu zuretzako Antzolako udalaren partetik, eta zu ez ara eskutsi joango, gainera hemen laguntzaile pila bada dituzu, ez da? Bai. Dena bota dugu, emozionatu ingara eta dena bota dugu. Eta hemen dauzkazue zuentzako gozoki paketeak. Bueno, bikote, eskerrik asko eta segi umore horrekin Antzolako kalea barrena, irribarre bat jartzen, eskerrik asko. Zuen. Eskerrik asko. Nik goxokiak nahi dituela eta hementxe poltsarekin gelditu bai, baina poltsa barruan pixua sartu behar eta goxokia beste batzuntzako. Gero esango duzue gaiztoa naizela. Horri biztu zaizkit, herri batetik teja bat, baten egin duzun galdera bestean ez duzu egin, Kurtze Barriko gurutzea ez omen dago eskoriatzen ere, iritsi zaigu kexa. Eta Bergarako Yanki kuadrilla ere asarre dut. Antza, Bergaran egin ditudan galderak beste herrietan ez ditut horrela egin, ez dakit, ni ahalegintzen naiz. Begira, eskoriatzarra naiz ni eta eskoriatzarrei ere ez diet apenas lagundu. Ez dakit zer egin beharko dudan herritarrak posik egoteko, zail jartzen didazue. Bai, konturatu orduko, gau egin zaigu Antzolan eta gehiago ilundu horretik bagoaz hurrengo herrira. Non izango garen bisibili lehiaketarekin eta herrien arteko trivial pikearekin datorren astean? Ez dizugu aurreratuko, pista txiki bat emango dizuet, baina zuek ere jakitun izango zarete. Elgetan, lehintzegatzagan, ero Aramaion izango gara. Baina batek daki, badaz zuek joan zaitezte, poliki entrenatzen, guk esustean harrapatuko zaituztegulako gure 10 galderekin. Eta badakizue, gaua da, eta hortxe mantapean goxo baldin bat zaudete ere bai, edo sofan zaudetela, edo zaudete lekuan zaudetela, mugikorra hartu, tableta hartu, edota ordenagailua, eta goiena.eus atarian, bisibili atalean dauden 3 galderak erantzun
entzun ditzakezuela zuregana gerturatzen garenerako entrenatzen joateko. Eta gainera, badakizue gurekin jolastuz gero saria irabazten duzuela, eta kasu honetan ere horrelaxe da. Herrigorako saski berde irabazi ahal izango duzue, beraz, segi bizkor mugikorra tableta eta ordenagailuarekin gurekin jolasera. Eta gaua egiteaz gain, hotza ere bada. Bagoaz iztu bizian urrengorrira. Agur!